Beraz, ekarpena egin nahi izan dugu, hain zuzen ere uste dugulako bakarrik atal bati begiratuta inolaz ez dugula erantzungo egoerak eskatzen dituen beharrizan larriak dira, diagnostikoa argia da, eta orduan diru kopuruak murriztu egiten badira, azkenean amaitu egiten da miseriaren banaketa egiten. Baina badugu aukera, badugu posibilitatea, eta hori ipini nahi izan dugu mahai gainean, bestelako aurrekontu batzuk egiteko. Eta adierazi digu, lehentasun horiei eta irizpide horiei heldu ezkero, Euskal Herria Bilduren laguntza eta ekarpena izango dutela. Hain zuzen ere, ezinbestekotzat jotzen dugulako erantzun global hori ematen.